Gaurkoan kamera aurrean Tadamun elkarteko ordezkariak dauzkagu, oporrak bakean izeneko proiektuaren inguruan hitz egiteko, hain zuzen ere Junkal Bauza eta Trini Fernandez dauzkagu gaurkoan gurekin, eta datozen minutuetan zehar, proiektu hau ezagutzen saiatuko gara, beraz, bikote elkarrizketarekin hasteko kontaidazu. Tadamun elkartean jada urte ugari daramatzazue oporrak bakean izeneko proiektu honetan parte hartzen, ezta? Bai, hori da, urte pilo bat eramazkigu proiektu honetan parte hartzen, eta, egia da, lehenengo urtetan zehar, familia asko eduki ditugula aurrak Saharako errefuxiatu kanpamentuetatik ekartzeko, baina azken aldian berakada handia egondu dela familia kontuetan. Esan dezakegu, jendeak jakin dezan, oporrak bakean proiektu nahiko handia dela, izan ere bertan gobernuz kanpoko erakunde askok parte hartzen baitute, horien artean, zuena, ez? Tadamun elkartea kontaidazu, azkenengo urtetan batez ere, pandemiak ere kaltea eragin du, ez? Harrera familien berakada horretan, ez da? Bai, egia da, pandemia horretikan, baginela familia gehiago, justo pandemia horretikan, egia da ja berakada hasi izanla, baina COVID-a sartu zanetikan, gero berriro martxa hartzia oso zaila izaten ari da. Gainera, Ukrainiako kontuarekin ere azkenian indarrak sakabanatzen hasi dira, eta hori gure proiektua pixka bat atzera geratzen ari da. Eta aipatu dezakegu, hori proiektu handia dela, eta hori lagungarria izango dela, guztia horrera eramateko. Imaginatzen dudalako atzetik lan handia goela, eta ez duela erresa izan behar, guztia kudeatzea, gobernuz kanpoko erakunde txiki batentzat, ez? Bai, hori da, azkenian Euskadi osoko elkartia gaude hontan lanian, Londres asko dira eta pertsona asko hontan lanian jarduten dugunak, eta hori azkenian danoko batera eta familia Bolondresekin batera ere aurrera eramaten saiatzen gera urtero. Aurtengo udaran, harrera familiak izango diren horien bila zabiltzate orain, ez dakit kontaiguzue pixka bat zeintzuk dira, harrera familia izan alizateko bete beharreko baldintzak. Harrera familia izateko bete beharreko baldintzak egia esan da oso xumeak direla, batez ere goguak izatea, denbora edukitzea, eta familia ondionen parte nahi izatea, askorik ez da behar. Eretako konpromesua da, neska edo mutil bat hartzea, eta berarekin uda pasatzea. Batez ere, hori da, benetako konpromesua. Primeran, eta imaginatzen dut, uda hemen pasa alizatea horrentzat onura asko izango dituela, ez? Zertan nabaritzen dute adibidez? Azkenian, refuxiatu kanpamentuetan bizi dira, udara iristen denean 56 gradu izatera iritsi daitezke kanpamentuetan, ez dituzte mediku baliabideak eta gaur egun ere pandemiaz geroztik elikagai urritasuna handia dago kanpamentuetan. Azkenian ona etortzen direnean badute aukera ongi elikatzeko, medikuetara joateko eta hondartza bisitatzeko, pistina eta temperatura altu horietatik opor baketsu batzuk pasatzeko. Eta horrez gain, harrera diren familientzat ere onurak izango ditu, ez? Esperientzia bat da, eta imaginatzen dut, beraiek ere zerbait irabaziko dutela, ez? Harreman hortatik. Bai, netxki, harrera familiek azkenian niretzako bere bizitzako esperientzia izan behar da, gauza asko jasotzen dira aurroien gandik. Eta kontaidazu, ez dakit garrantzitsua izango dela ere, jakitea edo pixka bat ezagutzea aurrabek ze testu ingurutik datozen, ez? Ez dakit familiei azaltzen zaien edo haiekin horrelako lanketarik egiten ote den? Bai, guk lehenengo gauza familiak gurekin harremanetan jartzen dienean, egiten duguna da beraiekin bildu, beraien aurroien egoera azaldu, proiektua ongia azaldu, azkenian, ulertzen dugu familia askorentzat izaten dela proiektu oso handi bat ematen duna eta pixkat beldurgarria izan daitekena, ez suposatu dezaken proiektu honek eta guzti hori. Orduan beraiekin biltzen gera, dana azaltzen diegu, eta gero, formakuntza bat ematen zaie, nun Gipuzkoako familia guztiak batzen ditugun, eta bertan azaltzen zaie ze testu ingurutatik datozen,
ze behar ukitzen dituzten eta nola ze prozesu jarraitu behar duten aurrak etorri arten. Imaginatzen dut, pausua emateko gogoa duten familien kasuan ere, zalantzak sortu bat direla, ez? Azkenean, erabaki handia da. Bai, erabaki handia da, baina azkenean hori transmititu nahi duguna da, gogoak eukiezkero eta konpromesua eukiezkero eta denbora eukiezkero, ez dala oso zaila dan proiektu bat, ekonomikoki ez du ezer suposatzen, bakarrik makarri plater bat gehiago jartzea mai gainean, eta listo, hegaldia ez da ordaindu behar, ez da ezer ordaindu behar. Eta azkenean guk Irundikan, behar dituzten baliabide guztiak eskaintzen alditugu, arropa lortzeko arazoak baldin badituzte laguntzen aldiegu, eta, bueno... Eta aurrekoak baldin badin. Claro, aurra hauek medikoetara juten diren einean, espezialista guztitara juten dire, eta ordan okulistara ere juten dire, igual betaurrekoak behar dituzte, edo dentistan zerbait egin baldin badiete, hori tadamonek ordaintzen du, azkenean ekonomikoki ez du ezer suposatzen proiektu honek. Nire ustez, zaiena da lehenengo pauso ematea. Osea, hasieran pentsatzen dute, zuk ezatzen dezuna, no? Osea, eske ez dakit, zer egin behar dodan, ez dakit, no? Baina, ematen badute lehenengo pausoa, gero ja, badoa, Bai. Eta gainera, aurrak dira, baletxe. Bai, oso gotxu datoz eta dana aprobetxatzen dute. Dana asko miresten dute, guk beraien gatik egindako guztia, eta horregatik guk jasotzen duguna ere izugarria da. Hori galdetu behar nizuen, nola egokitzen diren aurrak, erresa haute den prozesu hori edo... Bueno, egia da, claro, 8 urteko aurrak dire aurten etorriko direnak, 2015an jaiotakoak orduan, egia da salto handia dela beraientzat, eta lehenengo aldiz etortzen dienean, lehenengo egunak, kokatze prozesua, segun aurra nolakoa dan ere, ezberdina izaten da. Binen, hor gaudegu ere bai, dozein momentutan edo zer gauza gertatu ezkero gerturatzeko, gainera, tadamunek badu erlazio oso estua hemengo Irungo Saharaui askorekin, eta beraiek ere beti daude pres laguntzeko, eta hori oso lagungarria izaten da. Bai. Hori galdetu behar nizuen, ez dakit zein izango den, aurten ekarri nahi dituzuen aur kopuruak, eta pixka bat, zifretan hitz egin nahiak ideia bat egin. Aurten Euskadi mailan bada erronka bat egin duguna, eta 300 aurre ekarri nahi ditugu. Orduan, Irunen badugun kopuru eder bat ekartzeko aukera. Bai, hori Txaropena daukagu. Hori ez dugu familia desente, Hori da, ez dakit normalean Irunen orain arte zenbat harrera familia egon ohi diren, edo zenbatekin lan egin duzuen azkenengo urte. Duela 4 edo 5 urte, normalean etortzen diren 10 edo 14 neska-mutil. Gaur egun ja, ez dakigu. Junten urtean adibidez, bakarrik 2. Baina, oso urte berezia izan zen. Bai. Hori da, aipatu dugu ez, pandemiak bere kalteak eragin dituela arlo honetan ere, baita Ukrainiako gerrak beraz inguruan badira eragina duten beste faktore batzuk ez? Bai, iaz azkenian pandemiaz geroztik lehenengo urtea izan bartzan berriro proiektua martxan jartzen zana, eta bai egoera politikoagatik eta bai pandemiak eragindako ondorio askorengatik, prozesua, aurretik egiten den lanketa prozesu hori atzeratu gintzan, eta azkenian abuztuan bakarrik etorri ziren aurrak, baina aurten ja martxan gaude, martxo hasieratik ja dana martxan dago, eta aurrak ekaina bukaeran iritsiko dira beti bezala. Eta konta iguzue, nola egin behar da izen ematea eta noiz arte dago epea zabalik? Bai, izen ematea iteko, gure sareetan badituzte eta damun erakundeko sareetan badituzte hor gure telefonoak eta gure maila, ere bai ikusiko dituzte kaletatik eta sare sozialetatik kartelak nun oporrak bakeaneko emaila egongo dan, eta bertatikan mezu bat bidalita gu jarriko gera segituan beraiekin harremanetan eta dana azalduko diegu. Eta elkarrizketa amaitzeko konta idazuen, noiz arte uste duzue beharrezkoa izango dela aurrak onera ekartzea eta proiektu honekin aurrera jarraitzea, imaginatzen dudalako, egoera ideala izango litzatekela, hau gehiago egin beharrez izatea, ez da? Hori da, itxaropena ez da inoiz galtzen, eta espero dezagun aurten urtia azkenengoa izatia, eta Sahara libre izatia, eta aurra hauek beraien herrian udarak pasal izatia.
dinon bitartean, hemen egongo gera, Sahara Herriari gure laguntza guztia ematen, eta a ber, ikusiko da. Eskerrik asko denagatik neska, eta ondo joan dadila. Familia asko animatu daitezela oda honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko.